Espri suposatzen dut danok ezagutzen dozuela, gaur egun Espriren izena da enpresen garapenerako euskal agentzia, naiz eta bere sorreran izan eraldaketarako eta industria sustapenerako sozietate publikoa, sortu zen 81. urtean krisi ekonomiko larri baten eta industria eraldaketa errekonbertsioa aurrera eramateko. Espriren sorrerako idatzietan ez dago euskera aipatu be ez da egiten, orduan gauzarik importanteena zalako enpresak eraldaketa industriala egitea, ez? Eta ekonomia aurrera ateratzea, eta gero, industria arloa inoiz ez da arlo euskaldun bat izan, Bilbon kokatuta egon da beti, eta langileen artean euskaldun kopurua oso txikia izan da, orain dela urte batzuk arte. Orduan, ulertuko duzu sozietate honetan ez dela euskeraren premiarik ikusi lanerako. Kanpora begira, beti egon da sozietate publiko guztiek bezala, gauza danak eleditan atera dira, albisteak eta hori, baina ez da barruan horretarako premiarik ikusi. Gauzak aldatu dira, 2013an zuzendari nagusi barria euskalduna da, estreinekoz, langile kopurua be gero eta euskaldun gehiago gaude, zorionez, eta enpresak ere hor daude, orain arte gertatu ez dan bezala gauzak euskeraz eskatzen. Gure bezeroak guri zerbitzua euskeraz eskatzen. Eta 3 elementu horiek izan dira, orain aurkeztuko dugun ekimen hau ulertzeko eta jakiteko zergatik dagoen Espri horren atzean eta hori bultzatzen. Duela pare bat urte, enpresa bat etorri izan Esprira, esaten arazoak zituela, lehiakortasun arazoak zituela. Berak duela urte batzuk egin zuen apostua bere lan hizkuntza euskara izateko, eta euskaraz bakarrik funtzionatzen zuela, eta orduan lehiakortasuna mantentzeko arazoak zituela. Ez daukalako arazoak zituelako zerbitzuak euskaraz lortzeko, arazoak zituelako produktuak euskaraz lortzeko. Eta orduan esan genuen, zer egin dezakegu? Hizkuntza politikarako sailburu ordetzarekin eta energiaren euskal erakundearekin pentsatu genduen ekimen bat martxan jartzea enpresei laguntzeko. Badaude beste ekimen batzuk eta beste proiektu batzuk sensibilizazio egiten dutenak. Hau ez da hainbeste kanpora begirako ekimen bat, barrura begirakoa baizik. Nahi dugu enpresei lagundu eta nahi duguna da euskal enpresen sare bat ehundu alde batetik produktuak eta zerbitzuak euskaraz eskatzen dituzten enpresak eta produktuak eta zerbitzuak euskaraz egin alduten enpresen artean. Eta nahi diegu enpresei galdetu zer behar duzuzuk produktuak eta zerbitzuak euskaraz egiteko? Eta bestei, ze produktu eta zerbitzu behar dituzu euskaraz? Eta orduan, danon artean ikusi hor nolako lana egin dezakegun, ze elkarlan egin dezakegun hori eguntzeko. Eta, beste esparru batzuetan egingo dira euskeraz egiten diren lanak ezagutzera ematea edo sensibilizazio kanpainak. Guk nahi duguna da lan hori egin, enpresekin ekimen honi jarri diogun izena da Industriaren Euskal Plataforma, Indeus, espero dugu epe laburrean publikoki aurkeztea, eta horretan gabiz, esan dut 5 minututan aurkeztuko nuela, eta 5 minutu ia amaituta daude. Honen barruan, lan egiten ari gara elementu diferenteekin,
laguntza programetan esprik estreinekoz pasadan urtean eta aurten euskera baloratzen du bere programa, laguntza programa batzuetan, pasadan urtean 2 laguntza programetan sartu gendun, aurten ja 4 laguntza programetan baloratzen da bikain ziurtagiria daukaten enpresek puntu gehiago dituzte, eta kasu batzutan diru laguntza handiagoa da. Eta beste alde batetik mintegi bat antolatu dugu, eta mintegia datorren astean da, azaroaren 20an, lehen hemen aholkularien mailan aipatu da adimen artifiziala, adimen artifiziala eta hizkuntza teknologiak aukerak eta erronkak datorren asteazkenean, azaroaren 20an izango da, arratsaldeko 3 eta 4 eta Basque Industry 4.0 kongresuaren barruan. Esango nuke kongresu horren barruan euskera hutsez egingo da lehenengo tailerra hau dala. Beraz, gonbidatuta zaudete eta listo.